Badakizue, Bazkari ondoreneko bero hortan jende bat juntatu eta hasi zien hizketan ez, nola gazteak, gaurrengo gazteek irrikiroleta eta etzien gehiagin inguratzen eta aurko desapion asmo printzipala pixkatoi da ez. Gazteek herrikirol mundua erakartzea eta pixkat transmisioi aurrea eramatea ez. Belaunaldiz belaunaldi, horren gainen herrikirolak izan du bere presentzie eta asmoa hoxe da ez. Ondorengoi ere transmititzea herri hontako afizio hau ez.
Kazakuk txingak azein zerdia, lokotxak bilduta kon kriston egarria. Gure etxetik ere lau bentzat bagea, gaurkoan jo beharko dut haien aldea. Nekin batea amak nahi balu atea, urkidin osatuko genuke taldea. Batetikan gazte, bestetikan zaharrak, bidartekoek ere bilduta indarrak. Oain nekatu eta gero datoz parrak, oren dainen iteiteu guk festa eharrak. Mikel gaur 17 urte, gure arten ez zaizela, Zaragozako semea, herri kirolari itzela. Ire saltxan hemen gabiltzak, geroa helburu dela, festatan piztu genian, apustu honen kandela, Eltxo herrie ordezkatuz, hiru talde dauzkekela, lehenengon zaudek gazteak, ustez indartsunak direla, bigarrengon bide arte, omen ditek kriston nibela, eta gero zaudek xarrak, erdoiak bota darela, parte hartzaile guztiei, zorte eta behon daiela, baino argi izan gaurkon, oren dainena dela txapela. Baino argi izan gaurkon, oren dainena dela txapela. China